hemen aurkezutako bideak naiz banan-banan bide esanguratsu din eta emaitza bikainak lortzen juzten, azkenin konturatuko za, gu osotasun bat gan bezala bideoik azkenin leku berea amateutela azkenin da zure barruan dakazuen energia hori edo izaki hori edo ezautzea, onartzea, barkatzea, azkenin zure lagun eta zuen maitale honena bihurtzen launduko zaituzte. Horren onurak, kanpun ez do horren antzako ezer. Zure gorputzetik kanpoa ez aurkituko, zure gorputzen barruan dakazun hoi maitatziekin aldaratu jeken ezer. Egia da, eukizan ezake harreman zoragarri bat bikotekin, baina zu barruan ongi bazaude, bestela ez. Lehenengo pausua, zu barruan ongi jarri ez da estabilitate total auki ez, ongi jarri da zu onartu nola zauden, ohartu nola zauden, barkatu, barkamen eskatu da lan hain, barruan lanketa batin, eta zu orainan eonta konturatu itentza zure barruko unibertsoi nola da bilen. Eta horretaz ohartzen zanin eta onartzen zunin, ez da garrantzitsua urduri zauden edo, onartzen mazu urduri zaudela, zein da problema. Eta hoi eskaini zen ezaioke bikotiri. Alegia, zu benetan zauden bezala. Beak somatuko, zuk somatzen zuen bezala, zure bikotia nola don, beak ez onartu. Bino, beste ate bat ere egitzen den ben. Beste harreman mota bada. Askoz osagarriagoa, osatuagoa, aberatsagoa, beste bizitza da.